Arratsaldeon guztioi. Gaur hirugarren eguna da, hirugarren jardunaldia ziklo honetan Westlands erakusketaren inguruan feminismoa, narratibak eta erbesteak ditu mintzagai. Eta beren oroitzapenak, beren erbesteak, beren herrialdetan lehen ikusi dugun bezala. Eta gaur, gurekin ditugu bi artistetakoak, erakusketako bi artista ditugu hemen. Parastu Furuar Irandi dator, Alemanian bizi da, Frankfurten, eta Larisa Sansur, Palestinatik dator, eta Londresen bizi da. Galderatxo batzuk egingo dizkiet eta beraiek erantzun egingo dute. Narrazio hau egingo dute beren herrialdeei buruz eta beren bizitzei buruz eta beren arteari eta beren jarduera politikoari buruz. Parastu Furuar Teheranen jaio zen eta erbestean bizi da Frankfurten. Artea ikasi zuen Teherango Unibertsitatean eta Alemaniara joan zenean bere gradua lortu zuen Offenbacheko College of Art 1994-an. Bera Parvaner Furuar eta Darius Furuar ekintzaile politiko eta idazleen alaba da. Bera aita Dariusek Hebs el Mela lideratu zuen Iranen, pan-iranista zen oposizioko alderdi bat Iranen. Ala jatola jemen irin kontrakoa, bere gurasoak krudelki erail zituzten 1998-ko udazkenean Teherango etxean. Furuar eta bere anaia ekintzailetzan hasi ziren gurasoak erailda izan ondoren eta ez zitzaien utzi publikoki negar egiten heriotza hoien inguruan. 1994-an Parastu mehatxutat hartu zuen Irango erregimenak eta Alemaniara joan zen. Gaur egun Parastu Alemanian bizi da, baina bere gurasoen etxea gordetzen du eta Iranera joaten da noizean behin, non hainbat epaiketa dituen irekita ze arriskutzat hartzen dute erregimenarentzat bere ekintza artistikoagatik eta gainera blasfematzat iraingarritzat jotzen dute erabiltzen dituelako erlijioari berezkoak zaizkion simbologia eta baita ere ekintzaile politikoa delako. Eta epaiketa prozesu batean dago. 2012-an Sophie von Lagosch saria jaso zuen egindako lanari esker eta generoa, identitatea eta politikak eta desplazamenduak lantzen dituena. Parasturen obran tortura lantzen du eta gainera ezkutatuta dagoen ingune hori, boterea gorputzen gain egiten duen indarkeria hori. Parastu hainbat lan egin ditu, instalazioak, medioak, animazioak, marrazki, landare marrazkiak, bera ordenagailu bidez lan egiten du, argazkiak, zeinuak, kultura pertsiarraren simbologia erabiltzen du, kaligrafia ere bai, baita ere miniaturak eta objektuak. Motibo guztiz zehatzak erabiltzen ditu, Irango kulturatik datoztenak formal eta kritiko hori egiteko. Bere erakusketa temporaletan, Burger Bahnhofen erakutsi zuen Berlinen, eta gainera parte hartu du erakusketa kolektiboetan, Fauen Museum, Bonen, Frankfurteko Museum of Modern Art, Berlinego hainbat museotan ere bai, Australian edo San Franciscon. Gero aurkeztuko dut Larisa Sansur eta
Bueno, edo behar bada biografia gehiegi izkargatzeko galderetara pasako naiz gero. Larisa, Sansur, Jerusalenen jaio zen eta Londresen bizi da. Ikasi zuen Londresen, Kopenhagen eta New Yorken. Eta bere lana elkarrizketa politiko egungoaren inguruan garatzen da. Bideo erabiltzen du, argazkia, instalazioa, liburu formatoa eta internet. Bere lanaren ardatz nagusia da fikzioaren eta realitatearen arteko gatazka eta lur toki bereti berekoa izatea eta handik erauzia izatearen dikotomia. Bere lanean hainbat referentzia eta genero ditu. Zientzia fikzioa, espagueti westerna landu du eta beldurrezko pelikula. Ekialde erdik hurbileko politikan bat egiten dutenak eta unibertso paraleloak sortzen ditu, zeinetan balio sistema berri bat dekodifikatu daiteke. Bere erakusketa individual berrienak izan dira Estokolmoko Kultur Huseten, Depo Estambulen, Photographic Center Kopenhagen, Turku Art Museum Finlandia, Lauri Xabib Dubain, eta bar bere lana erakutsi izan da Busan, Ipar Korean eta Estambul eta Liverpooleko bi urtekoetan. Bideo bat erakutsiko dugu, Larisaren bideo bat erakutsiko dugu. In the future, the finest porcelain. Ongi etorri, bioi. Parastu eta Larisa eta eskerrik asko hemen gurekin egoteagatik eta zuen arteaz hitz egiteko eta zuen narratibaz eta zuen oroitzapenez hitz egiteko eta zuen lan artistiko politikoa hitz egiteko, zuen ekintzailetza politikoa. Parastu, galdetu nahi nizuke, ze zure lanean ze motivazio duzun iran utzi zenuenetik eta ze esperientzia izan duzun, ze esperientzia politikoa izan duzun, zezuk trauma bat bizi izan zenuen zure gurasoak erail zituztenean eta horrek ze eragin izan du zure lanean. Nik pixka bat lehenago hasiko nintzake artea hasi nintzanean ikasten Iranen. Laurogeiko hamarkadan hasi nintzen artea ikasten Iranen eta iraultza eta pixka bat geroxeago. Iraultza berez nik bizi izan nuen 16 urte nituenean emakume gaztea nintzen orduan eta garai hartan ideia asko zeuden, Iranen ilusio handia zegoen, sentitzen zinen mugimendu handi baten parte zinela. Eta herrialde aldatuko zuen, oberako aldatuko zuen mugimendu baten parte sentitzen zinen. Askatasun gehiago genuen, bizi kalitate hobea. Baina, noski, elementu funtsezkoetako bat erlijioa zen ere bai gara hartan. Baina nire familia edo disidente asko edo ezkerraldeko jendeak eta beste norabide batzutako jendeak erlijia erentzia kultural gisa hartzen zutenez ez zuten ideologia gisa hartzen erlijioa. Baina erlijio jendea boterea bere ganatu zutenean, orduan bere ideologia gisa hartu zuten eta besterik gabe hasi ziren zanpatzen beraien bezala pentsatzen ez zutenak eta hori izan zen garai benetan gogor eta errepresio garai baten hasiera. Garai haietan ejekuzio masiboak egiten ziren kaletan, xok ikaragarri bat gu guztiontzat. Nire aita eliminatu egin zuten eta nire gurasoen adiskide asko ere atxilotu zituzten, espetxeratu edo herrialdetik alde egin bar izan zuten. Hori guztian beti ere eguneroko bizitzaren kaltetan eta ni orduan gaztean nintzen,
18, 19 urte nituen, besterik ez. Eta ideia horiekin hasia nintzen, ideia zoragarri horiekin, eta aldatu behar izan nuen nire pentsamoldea. Nire pentsatzeko modua aldatu nintzen. Hasi nintzen artea ikasten, eta erabaki nuen arlo hau aukeratzea, artea nire arazoa gatazkak adierazteko eta haiei aurre egiteko, ez modu zuzenean, modu politikoan baizik, eta erabaki nuen modu zeharkako batean aurre egitea arazoiei. Alegindu nintzen definitzen beste espazio bat nire burua ditzera emateko, baina hori ohikoa zen nire familian. Nire familia disidente familia zen, eta elkarrezketak ari nagusia politika zen, eta resistentzia. Eta resistentzia diktaduren aurrean. Horrela, hasi nintzen, erabaki nuen artea ikastea, eta Teherango Unibertsitatean ikasi nuen. Erraza etzen garai batean, noski, ze garai haietan gobernuak dena hartzen zuen bizitzan, gobernu horretan askatasunik ez zegoen, ez zuten askatasunari aterik irekitzen. Artea ikastea etzan ere oso erraza izan niretzat. Oztopo asko aurkitu nituen bidean, baina behin nire azterketak, nire ikasketak, arte ikasketak amaitu ondoren, erabaki nuen herrialdetik ateratzea eta herrialde desberdin batean bizitzea, bizitza desberdin bat bizitzeko. Zenik ere ikasi nahi nuen. Ikasi nahi nuen artea begiratzen beste ikuspegi batetik. Eta horrela, Alemaniara joan nintzen. Eta hasieran ez zen oso erreza izan, noski. Xok handia izan zen ere niretzat, xok kulturala handia. Baina denbora igaroala, pixkanaka, lortu nuen ikastea, artea ikastea, kolektibo artistikoen parte hasi nintzen bihurtzen, artisten taldetan sartzen, eta beste, diodan bezala, beste artista batzuekin lanean hasi nintzen, ulertzeko zeintzuk diren desberdintasunak artean, eta baita ere antzekotasunak. Beraz, garai hartan, nolabait, nire buruaren barruan begiratu nahi nuen, oroitzapenetara itzuli, hau da, pertenentzia aztertu nahi nuen, hau da, zenbateraino garen toki batekoak. Eta garai haietan hasi nintzen nire burua ezagutzen, hau da, bi munduren artean zegoen pertsona bezala. Eta sentipen hori horrek iraun egin du. Orain aspaldi da, nire duela 20 urte daramat Alemanian bizitzen, baina oraindik ere ezin dut esan alemana sentitzen naizenik, baina iraniarra ere ez naiz lehen bezala. Orain in between dagoen pertsona naiz, pertsona hibridoa naiz, bi kulturetako pertsona, bi kultura desberdinetako pertsona naiz. Eta niretzat benetan opari bat izan da, hain zuzen, artista izatea. Ze tarteko espazio hori, in between hori bete egin dut nire artearekin. Ze, bestela utxa egongo zen. Baina nire lanari esker, landu egin dut espazio hori, eta zentzu horretan, honi toki hortakoa naiz, artearen parte naiz, artearena naiz. Erbestea zitze egin dezakegu, migrazioa edo zer sentipen duzun bi aldetan zaudenean. Baina nik bete egiten dut nire jarduera artistikoarekin. Eta ni horkoa naiz. Eta ni hor sortzen ditut nire sormenak eta ideiak tarteko gune horretan. Baina, esan duzun bezala, Alemanian nire gurasoak oso aktivista ezagunak ziren Iranen, eta hil egin zituzten beren gure etxean,
Nik haurtzaroa pasa nuen etxean, eta etxe hori hor dago oraindik, naiz eta ni Alemanian bizi. Eta etxea, nire kasuan nik esan dezaket etxe hori, etxe horretan nire haurtzaroaren oroitzapen oso politak gordetzen ditut. Eta azkenean kontra esankorra ere bazen ze oroitzapen zoragarria zituen leku hori hor irail zituzten nire gurasoak. Eta ez erakusketa bisitatzen ari ginenean orain zuk esan duzu hainbat alditan artistak garela emakume erresistenteak. Eta egia da, erresistentziak ematen dizu indarra, boterea, gaitasuna jasateko esperientzia nire bezalakoa. Beraz, argi dago, nik aktivismoan ere egin nuela, baina baita artea ere bai. Duela 18 urte gobernuak debekatu egin zidan erailketa ospatzea, erailketa gogoratzea, nire gurasoen erailketa gogoratzea. Debekatu egiten didate, baina nik urtetik urtera joan egiten naiz. Ze nik insistitu egiten dut, ekitaldi bat egin nahi dut nire gurasoak gogoratzeko. Etxetik gertu burun poliziak ez du uzten, barrikada jartzen ditu, baina nik urtero joaten naiz hala ere, urtea junta urtea torri. Eta joaten naizen bakoitzean, nire gurasoen etxera, mundu guztiak, edo pertsona asko gogoratzen dute han gertatu zena. Beraz, hemen kontua da, gogoratzea bihurtzen da erresistentzia ekintza bat. Eta hain zuzen ere, horrela lantzen ditut nik egoera horiek. Eta gainera nire obran, nire lan artistikoan, beste edozein artistaren antzera, artistek lan egiten dute gai askoren inguruan, gai horiek existentzialak bihurtzen dira askotan. Eta niretzat, egoera politikoari aurre egitea eta boterearen egitura kritikatzea niretzat bihurtu da baita ere zerbait existentziala. Gainera, ulertzea aldi berekotasun hori, hau da, jakinik bizitzea derraitzen daitekeela, baina oso biolentoa ere bai horrek asko interesatzen hau. Bide hori aztertu egin dut sistematikoki nire lanetan eta askotan islatzen dut nire lanetan eta hoixe erakutsi nahi diot publikoari. Hau da, aldi berekotasun horretara eramaten gaituela, edertasunaren eta izuaren, indarkeriaren artekoa. Gai hori, gai hori orain hobeto ulertzen dut, sakonago ulertzen dut. Nik kontraesan horiei aurre egin diet pertsona gisa. Badira elkarteak Iranen edo beste herrialde batzutan zu babestu zaituztenak, erabaki zenuenean herrialdea uztean, ez bakarrik, bai, ez nire kabuz alde egin nuen Iranetik. Eta erabaki nuen alde egitea. Besterik gabe, inoren laguntzarik gabe. Zarriko zenuke ze lotura dagoen gaur egungo egoeraren, gaur egun adibidez Alemanian gertatzen ari denaren artean, errefuxiatuekin, Siriatik datozenak eta beste herrialde batzuetatik. Eta beste alde batetik lotuko duzu zure iraganarekin, nolabaiteko lotura egin duzu bi egoera horien artean, ze iritzi duzu. Bai. Bai, noski. Inoiz horrelako zerbait bizi duzunean, herrialde batera iristen zarenean, etorkin gisa, errefuxiatu gisa, iristen zarenean beste herrialde batera, aterpe bila, babes bila, hori hor geltzen da beti barruan. Eta Europara datozen errefuxiatu guztiak zeharkatu egiten dute
arrazoi askorengatik sentitzen dut ni neu naizela, pertsonaiek ni neu direla, berriz ere Alemaniara iristen. Asko datoz Iran inguruko herrialdetatik. Haietako asko hitz egiten dituzte, ezagunak ditudan hizkuntzak, arabiarra, modu batean edo bestean. Eta nire esperientziak hartzen didate gogora. Bi astean, lanean egon naiz, instalazio batean, Ganden jarri dudana Ganden, Bruselatik gertu dagoen hiri batean, Arte Ederren Museoa Ganden, museo pikaina da, zoragarria da, eta sarreran, museoaren sarreran, kokatu eginda nire instalazioetako bat. Eta kasu horretan ere lan egin dut kaligrafiarekin, baina hemen kontua etzen besterik gabe non nahi idaztea, baizik eta egin dudana izan da irakurri ezin den zerbait idatzi dut. Eta egia da idatzi dudala espazio guztian, zen nik nahi nuen berdefinitu nire idazkeraren bitartez, irakurtezin baten bitartez. Eta nire lana egin nuen, museoa irekita zegoen bitartean. Eta jendea sartzen zen, ni lanean ari nintzen bitartean, museoaren sarrera. Eta une batean, errefuxiatuak etorri ziren, langile sozial batekin batera. Gizonak ziren, hiru gizon zuten Siriatik, zetozenak, eta ikusi nituenean, beren erreakzioa ikusi nuenean, oso onkegarria izan zen, baina nik ezin nuen beraiekin hitz egin, zen nik genuen beraien hizkuntza hitz egiten. Baina, bazegoen Afganistango gizon bat farsia hitz egiten zuen, eta nik farsia hitz egiten dut, hori da nire hizkuntza. Eta gizon horrek esan zidan, hortik aurrera, beti bere lurra, burren utxa sentitzen zuenean, museo horren sarrera joango zela, melodia hori entzutea. Oso onkegarria eruditu zitzaidan. Eta pentsatu nuen, artea kolako zerbait sortu bat dezake, unkegarritasuna sortu bat dezake, sentimendu hori, pertenentzia sentimendu bat sortu bat dezake, ba, zoragarria eruditzen zitzaidan. Eta bai, noski, oso lotuta nago errefuxiatu olatu horrekin, Alemaniara iristen ari diren errefuxiatu guztiekin. Eta nik uste dut artearen bitartez importantea dela ulertzeko espazioak irekitzea. Hau da, elkar ulertzeko espazioak pertsona horientzat. Eta baita ere, haiengan pertenentzia sentimendu bat sortzea. Ze, ikusten baldin badute horrelako zerbait, erakunde kultural batean, ikusten baldin badute beren eskualdetik datorrela, ba, horrek lagunduko die beren pertenentzia sentimenduan. Nik hori nire esperientzian bizi izan dut. Guk pertenentzia sentimendu hori behar dugu. Horrela sentitzeko benetan gure lekua aurkituko dugulan. Zuk ezin duzu Iranen erakusketarik egin, ez da? Ez gaur egunez, ezin dut obrarik erakutsi, ze han jazarri egiten zaituzte, eta zure artea provokatzailetza dute. Blasfemoa dela esaten dute, zein da zure egoera gaur egun Iranen? Ze uste dut, egoera nahiko eskizofrenikoa bizi duzula. Eskizofrenika zentzu onenean. Bi mundutan bizi zara aldi berean, baina batean artista errespetatua zara, zure lanak erakusten dituzu, libre zara, eta beste pertsona batzuei laguntzen diezu. Baina Iranera joaten zarenean, une horretan, esperientzia berbera berriro bizitzen duzu, etxea mantendu duzu, itzultzeko eta beste pertsona batzuei laguntzeko. Baina era berean jazarri egiten zaituzte, ez? Eta uste dute arrisku bat zarela Iranen. Beraz, mesedez, sakonduko zenuke ideia honetan, bai,
Uste dut eskizofrenia terminoak oso ondo definitzen duela egoera hori. Egoera eskizofrenikoa da. Zenbaitetan, gainera, tristea ere bada. Ze, noski, niri asko gustatuko litzaidake nire obra erakustea Iranen, eta oso lotuta nago herrialde horretara oraindik ere. Herri bai herrira eta nire haurtzaroa pasa nuen herri horretara. Baina Iranera joaten ezenean esan duzun bezala sentitzen naiz behatu egiten nautela, poliziak jarretu egiten nauela, polizia atzetik dudala sentitzen dut, polizia atzetik dut, ez didate aske izaten uzten nahi nukeen moduan jokatzeko. Ikaragarria da, baina bestalde, hemen, mendebaldean, egia da, jendeak nire lana respetatzen duela, eta errespetatzen du nire obra, orain egonaldi batekin goduzu itzan hiruhilabetean. Oso eskerronekoa naiz, ze aukera ugari ditut nire lan egiteko. Baina aldi berean, nire herrira itzutzen naizenean eta horrela tratatzen nautenean, triste sentitzen naiz eta haserretu ere egiten naiz. Ze une horretan, nire buruare galdetzen diot, zergatik ez dute ulertzen, zer naizen. Besterik gabe, nik askatasunaz hitz egiten dut, adierazpen askatasunaz hitz egiten dut. Nire lanak ez dira kaltegarriak herrialderentzat, beraiek bai, gobernu gisa kaltegarriak dira, baina ez nire arte lanak. Eta ni aligintzen naiz orekatzen, beti ez da erraza. Baina saiatzen naiz, harremanetan jarraitzen Iranekin. Eta lagun zoragarri asko ditut Iranen, horrek laguntzen dit. Hau da, jendearekin bat bazaude, sareetan bazaude, batez ere artista saretan sartuta bazaude, noski, baita ere senideak ditut, eta dizkideak, eta nire lanbideko kolegak ere bai, eta hori importantea da niretzat. Hau da, elkarrizketa hori mantentzea behaiekin, eta hori horrek berresten du, jendeak ulertzen duela zer egiten dudan, eta gainera ondo irutzen zaiela. Eta hori niretzat, horrek izugarri laguntzen dit niri, egoerari aurre egiteko. Baldago elkarterik babesten zaituenik, Teheranera joaten zarenean? Ez. Ez dira elkarteak, sareak dira. Ze, errepresio regimen honetan, noski, alderdi politikoak ez daukate botererik, oso ahulak dira. Errepresio handiaren ondorioz, baina artista sareak, aktivista sareak, baina kontu handiak behar da, egia da. Esaten baterako, kontuan izan behar da norbaitek telefonoz deitzen dizutenean, berba da pintxeruta dagoelako. Beti kontu zibili behar dugu. Zaila da bizitza. Baina, aregin du behar dugu ondo eramaten, ze bestela ahuldu egiten zaitu. Zailatu behar dugu, beti. Umorea mantentzen horrelako egoeretan. Ze diktadoreak ikaragarria dira. Baina aldi berean oso divertigarriak, hain tontuak dira, adarra jo diezaiek ez zula. Handik uste dut jarrera hori dela, umorea. Gauzak horrekatu behar dira. Ezin duzu egun osoa egon haiei buruz barre egiten. Batzutan ezin duzu, denbora guztian barre zibili, baina nik bizi izan dudana, izan da umore pixka bat ondo etortzen dela beti. Eta gainera hemen, erakusketan,
nire liburuetako badago. Take your shoes off, kendu zapatak. Eta liburu horretan kontatzen dut. Nire esperientzia, esate baterako Irango sistema judizialarekin. Hau da, argira atera nahian edo epaiketara eraman nahian nire gurasoen erailketa kendu zapatak. Jarri eskuak horrela, egin hau, egin bestea, hori da esaten didatena. Eta noski ikusi beharra dago non dagoen alde divertigarria. Eta hori aregintzen naiz marrazten liburuan eta erakusten. Zer esan dezakezu emakumeen egoeraz Iranen? Zuk ezagutzen dituzun emakumeak Iranen, zein da bere egoera? Borrokan ari dira ere politikoki, zein da beren jarrera? Irango emakume mugimendua oso mugimendu fuertea da, oso indartsua da, oso harro nago emakume horietaz. Zoriontsu sentiarazten hau gainera, baina Irango emakumeak legez ez dira gizonen parekoak. Legez. Duela aspalditik, Irango emakumeak alegintzen dira aurka egiten egoera horri, eta egoera hori gainditzen ezpaitira gizonak bezalakoak, eta hori lege islamikoak esaten du. Eta lege horiek aldatu egin behar dute. Baina oraingoz ez da horrela. Baina esaten zenuen bezala, erakusketa bisitatu dugun bitartean, Irango emakumeak ez dira biktimak. Hau da, egiten ari dira alduten guztia egoera gainditzeko. Egoera ribuelta emateko, segurunez ez dira gizonak bezalakoak izango, baina ahal egintzen dira, saiatzen dira. Eta hori da ikusi behar duguna, hori da argiratera behar duguna, eta horregatik errespetatu behar dugu ikaragarri. Eta amaitzeko, galdetu nahi nizuke, zer pentsatzen duzu kojatastiri buruzko lana erakusketan ere badago, ezagutzen duzu, ez da? Esango, zeniguke lehen esan didazuna odolari buruz, hau da, bere lanean egiten duen odolaren erabilerari buruz. Nik gojar ezagutzen dut oso ondo, ni baino gazteagoa da. Nire ondorengo belaunaldikoa da. Eta gustatzen zait emakume belaunaldi hori ikustea, gazteak, zoragarria dira. Hazi egin direnak Iranen, Goja Dashti, orain, ospetsua da nazioartean. Eta hori zoragarria erutzen zait. Eta hemen erakusten den seria, aretoan, bi serie daude, bata, bueno, hiru serie desberdin daude Gojan Dashtinena. Batan nik ez nuen ezagutzen odolaren hain zuzen. Eta berak nola erakusten ditu gauzak, oso modu sutilean erakusten digu nola indarkeriak busti egin duen, hartu egin duen gizarte osoa. Oso modu hunkigarrian erakusten du artista honek. Nire iritziz bere lana oso lotuta dagoela Iranen altxamendu mugimenduarekin. Erreprimitua izan zena indarkeria handiz gobernuaren aldetik bere garaian. Eta artista desberdinek erreakzionatu zuten egoera horren aurrean. Eta zauri ugari sortu zituen egoera horrek. Eta nik ikuste dut, obra hori ere, obra horrek erantzun egiten diela garai hartan herritarri egin zizkien zauri horiei. Baina tentsio bat ere badago. Hau da, emakume eta gizonen arteko harreman hori beti ikusten dugu emakume bat eta gizon bat. Batzuetan ikusten dugu lehen enkuadre batean gizona, behar bada, eta gero ikusten dugu emakumearen erropa, eta gero bigarren enkuadre batean
ikusten dugu argi emakumea. Eta historiak dira. Hau da, guk hautematzen ditugun historiak, baina misterioz beteak, hau da, gauza kontatzen ditu hasieratik dena kontatu gabe. Izugarri gustatzen zait bere lana. Beraz, oso pozik nago bere obra ikusi dudalako hemen erakusketan. Orain badaude artista gazteak, ezta? Zure herrialdean ere borrokan jarraitzen dutenak erresistentziarekin. Bai, artista gazte ugari dago gaur egun. Lanean ari direnak oso ikuspegi kritikoarekin. Kontuan hartu zen den egoera politiko eta soziala. Baina, erabaki dute, ez dituztela gauzak erakutsiko modu zuzen batean baizik eta izango direla zeharkakoagoak, beren bidea bilatuko dutela. Eta hori oso interesgarria iruditzen zait, ikusteko eta jarraitzeko. Eskerrik asko, paraztu. Eta antzekotasun asko daude zuen bion artean, ez da, Larisa? Larisa, zu Palestinatik zatoz, zu Irandik, eta bai, herrialdeak oso desberdinak dira, baina aldi berean, zuk ere erbestea bizi izan duzu, zu ere beste herrialde batera joan zara bizitzea, herrialde ez ezagun batera, ez da? Non bere hizkuntza ikasi bar izan zenuen eta zuk ere sensazio hori duzu, ez? Bi munduen artean bizi zarela. Baina artea, arteari esker, lotura komunak dituzue. Beraz, Larisa, mesedez, kontatu pixka bat, ze esperientzia duzu Palestinan, izan duzu Palestinan. Hitz egin zure familien oroitzapenez eta kontatu mesedez. Zergatik, noiz alde egin zenuen zure etxetik, hitz egin zure esperientziaz pixka bat. Bai, egia da antzekotasunak daude gure bizitzen artean. Hau guztia intifadarekin hasi zen. 1988ko intifadarekin. Nik Palestina utzi nuen zen ni orduan institutuan nengoen eta institutuek itxi intzituzten ateak. Beraz, zorionez nire familiak bidali ninduen beste loko batea eta hori izan zen kasua. Eta nire kide asko munduko beste bazter askotara bidali zituzten. Beraz, hori izan zen gure esperientzia. Hau da, Palestinako jende asko dago mundu osoan bizitzen. Beraz, 15 urtekin Londresera joan nintzen ikastera. Eta nire esperientzia Londresen pixkat harrigarria izan zen. Bai, pixkat txokantea izan zen. Ez nuen hizkuntza hitz egiten, bueno, nik ingelesek hasi nuen Palestinan, baina ez nuen menderatzen. Hau da, jendearen percepzioak eta jendeak ze pentsatzen duen zuri buruz Palestinar razaren aldetik bazaila da. Eta horrek eramaten gaitu ere dikotomia batera. Hau da, dinamika bat nik nire lanean aztertu nahi duena. Ni Amerikako telebista ikusten, edo Britania telebista, edo Frantzia telebista ikusten zeginen. Guk ez genuen herririk eta orduan kanpotik zetorren. Palestindar gehienek asko dakiten mundu osoaz telebistan ikusten dutelako. Nik Amerikako zinemak ikusten dituen, telesail amerikanoak, edo Frantziako saioak ikusten dituen, edo ingeles komediak eta nik asko nekien gainerako munduaz eta herrialde horietaz guztiak, baina haiek ez egiten zein nintzen ni. Beraiek uste zuten, bueno, baian ni besterik gabe pertsona privilegiori gabean nintzela Palestinatik netorrelako. Eta dinamika hori niretzat oso interesgarria izan zen. Eta arduan esan nion ere buruari, ba, erantzukizun badu, nik informatu egin behar dut, jende hau jakin behar dute, mendebaldeko publikone jakin behar dute, nor garen gu eta nolakoa garen gu. Eta uste zuten, ba, pertsona biktima bat nintzela, eta bueno, nik orain nire erantzukizuna da hauei azaltzea zentzen errealitatea. Eta uste dut hori ere importantea dela nire lanean, nire obran. Eta zinemari buruz hitz egitea erabaki nuen esate baterako. Eta jende asko uste du batzutan mendebaldeko terminologia bakarrik dela. Baina ni ere hasi nintzen terminologia horrekin, eta nik ere eskubidea dut terminoiek erabiltzeko. Ze ni ere horren guztiaren emaitza naiz, ni horrekin hasi nintzen. Baina aldi berean sentitzen dut
Palestinako auzia ez dela besterik gabe tokiko zerbait, pertsona jakin batzuentzat. Nik ez dut uste tokiko arazo bat denik, baina denok dakigu zein izan den historia, nola garatu den eta zer gertatu den. Gure arazoa arazo unibertsala da. Hau da, mundu guztiak ulertu behar du gure arazoa, eta denok kezkatu behar gaitu. Uste dut arazo horrek eragina duela ikaragarri eskualdean. Eta ez bakarrik pertsona talde bati, baizik eta denon auzia da. Denoi inporta bartzaigu han gertatzen dena. Eta hori da nire kezketako bat, eta nik esan nuen. Nik honen berri eman behar dut modu desberdinean. Ze niretzat atzerrian bizitzea zen jendeari entzutea, eta bai, noski. Nire familiaren eta seniden albisteak jasotzen dituen Palestinan daudelako, baina beren bertsioa erabat desberdina da. Hau da, 8 urte eman nituen Estatu Batuetan, eta gero Europara etorri nintzen. Uste dut 15 urte daramadala Europan, eta albisteak oso harrigarriak iruditzen zitzaizkidan. Nola kontatzen ziren gauza, manekien hori ez zela errealitatea. Hor hasi nintzen ulertzen, ze eragin duten komunikabidek. Eta iturrietara jo behar dugula esate baterako. Nik enekien kazetariak Palestinara joaten direnean ezin dute Palestinan gelditu. Ze gobernuaren arabera lurralde hori arriskutsua da. Beraz, Israelen egoten dira eta beren iturriak israeldarrak izango dira Palestinari buruz. Eta guk uste dugu ideia objektiboak ditugula. Nik uste dut hori oso kuestionagarria dela. Ze behar da, iturrietatik edan behar da. Nire amak gure etxea alokatzen zuen Nazio Batuetako jendeari, langilei. Ze Belen leku nahiko segurua da Palestinako beste toki batzu baino. Eta nire ama errusiarra da. Beraz, nire Nazio Batuetako langile galdetzen zioten nire amari. Galdera asko egiten zizkioten. Errusiar bati galdetzen zioten Palestinan bizi zelako, galdetzen zioten ze gertatzen zen bertan. Eta gero horren berri ematen zuten. Beraz, pentsatzea dena dela erakusten diguten bezala komunikabide, ba ez da horrela. Dena ez da erakusten diguten bezala, eta horregatik gustatzen zait erakustea egoera batzuk absurdoak direla. Uste dut film bat dugula, bai. Eta orain zertan ari zara lanean filma erakutsi aurretik? Behar bada nahi duzu horri buruz hitz egin, edo proiektatuko dugu filma. Bueno, eta esan noiz nahi duzun irudia pasatzea. Santiago Sierrarekin lanean ibili naiz. Santiago Sierra obra bat erakutsi zuen. Bueno, nire lanaren parte bat artista honekin lotuta dago. Hau da, saiatuko gea filma erakusten, ez da filma erakutsi nahi dudana, lehendabizi nire lana erakutsi nahi dut. Hau da filma, eta nik nahi ditu lehendabizi irudiak erakutsi. Irudiak erakutsi eta ez filma. Uste dut ez daudela ordenean, bueno, berdin du. Bai, hau bai, honekin geldituko gara.
Santiago Sierra lanean egon da bandera ikurrin honekin, polo, ipar poloan eta ego poloan jarri dutenak. Erakusten du nola aldatzen diren kezkak palestindarren inguruan. Ze behar dugun palestindarrak eta gainera zer pentsatzen dugun mugei buruz. Baina inoiz ez baduzu herrie bat izan, orduan zuretzat importanteena agian oso idealista da esatea. Bizi gaitezen denok mugari gabe, baina guk ez dugu herrialderik ere. Beraz, hor nago ni Palestinako bandera jartzen ilargian. Eta hori izango litzake komentario bat, errazagoa da palestinar batentzat ilargira joatea, Jerusalemera joatea, baina gehiago ni Jerusalemea jaio nintzen, baina ezin dut jun, orain arresi bat dagoelako. Beraz, nazionalismoa eta testu inguru desberdinetan oso importantea da hori nire obran. Hurrengo irudia, mesedez. Hori da, nation state-ekoa. Bai, hau da ikus dezakeguna esposizioan. Hemen, aretoan. Eta hemen hitz egiten dut nazio bat sortzeaz. Noski, nazio bat sortzea, baina hemen erakusten duguna da etxe horratz bat espetxe bihurtzen dena, ikurrak erabiltzen ditut, badipidez, kafir palestindarra, folklorea erabili dut, baita ere Palestinako bandera, hori guztia agertzen da nire filman, eta elementu desberdinak Palestinarekin lotuta. Eta niretzat, hau ere, honek ere, eramaten gaitu esatera, zer da Palestina? Erresistentziaren ideiak entzen baldin badugun, eta ekuazioko ikur guztiak entzen baditugun, ematen du azkenean ikur hutsak direla, museo baten parte direla, edukirik ez dutela. Eta nation state-en, nik erakutsena nituen ikur hoiek eraikin handi horietan daudenak, baina beren esan nahiak galdu dutenak, eta horren erabaten gaitu urrengo irudira. Eta hemen ikusten dugu objektu hau, Palestinako objektu hau. Nik jan egiten dut eta gero erreaktibatu egiten da. Ikur bada, simbolo bada. Eta nik performance bat egiten dut honekin. Hartzen ditut pieza hauek, ezkutatu egiten ditut Palestinan eta Israelen etorkizuneko arkeologoak aurkitu ditzaten. Horrela, horren ez badak gertatzen Palestinaren autodeterminazioa, etorkizunean behar bada arkeologoek aurkitzen dutenean esango dute, bai, izan ziren, baina hau oso lotuta dago orain ikusiko dugun filmarekin, filmaren proiekzioarekin. Eta hemen, film honetan, hemen platerak lurperatzen ditut eta piezak Palestinan. Filman ikusten dugun proiektu bat lider batek gidatua. Bere burua definitzen du terrorista narratzaile gisa. Historiaren narratiba aldatu nahi duna eskualde honetan. Eta pertsona honek nahi du akademikoak aktivista bihurtu. Eta hau ere mundu akademikoaren kritika da. Mundu akademikoa askotan bere munduan bizi dena isolatua. Eta hemen film honetan noski, erresistentzia ideia bat dago. Eta erresistentziaren ideia nik eramaten dut glamurra handiko mailetara, ba, espaziontziak daude, esate baterako, eta erakusten dut portzelana hori guztia. Eta, bueno, nik uste dut hobe dela horri buruz hitz egitea filma ikusi ondoren. Bueno, orain filma ikusiko dugu, eta
Eta behar bada, pun galdera egualdin badaude Larisarentzat eta Parasturentzat, ma une egokia izan daiteke. Etorkizunean portzelana finenetik jantzuten. Batzuetan portzelanak egiten dut amets. Eta zerutik erortzen dela zeramikaren antzera. Lehen da bizi pieza batzuk besterik ez dira, pixkanak erortzen direla. Udazkeneko ostoen antzera ni hor nago, isilik entzuten, gozatzen. Baina orduan volumena handitu egiten da. Eta portzelana montzon bada, ematen du Bibliako plaga batela. Ze uste duzu esan nahi duela? Ez dut uste zer esan nahi duenek, irudi bat besterik ez da. Ez baduzu zerbait buruz hitz egin nahi, esaidazu. Adibidez? Zure aizpaz, adibidez? Ni ikusten nuen berazela arrazoia. Eta zu atxilotzeko agindua altzen, elkarrizketa hau daukagu, baina tira, hori ez da oso polemikoa. Zuk zure burua terroristen narratibatzatu zu, ez duzu
Uste hori arazoa de egiten diezula bai noski. Desertuan goiz iluntzen du. Ez dago elektrizitaterik kilometro askotan. Baina jadanik ez zaude desertuan gogoratzen. Gustora zaude? Ondo nago, non gaude? Non gaude? Ari zinen aipatzen, zertzen, lurperatuta egoteaz, eta hori dela zure fikzioaren zatia. Bai, arrazoi duzu. Askotan nire burua ikusten dut, oialez estalita nire heriotza hauean. Sukarra dut eta izerritan nahi naiz nire gorputzak arrastok uzten ditu oialean. Eta turingo oiala bihurtzen naiz. Besterik gabe, oraindik ez dugu metodoa perfekzionatu ikatz datazioak manipulatzeko, beraz nire ezurre fikzioa salatuko dute. Ikusten ari zarena zer da? Utopia polemiko bat. Hau ariketa akademiko bada. Ni ez naiz hemen tesi bat defendetzen ari. Gertakariak ari gara lurperatzen eta lurrean sartzen ditugu etorkizuneko arkeologoek aurkitu ditzate. Eta gertakari horiek gero berretsi egingo dute herri hau hemen egontzela. Eta horrela aldi berean beren ondorengoen aldarrikapenak babesten ditugu. Hau da, lurraren eskubidea babesten dugu. Eta aurrera nazio bat sortzen dugu. Gure ekintzak interbentzio historikoak dira. Iraganeko katakumbetan sartzen ari gara. Aurkitzen dugun fikzioak elementu konstitutiboak ditu historia eta errealitate politikoaren gain. Izen aldugu elkarrezketa hau lehenago? Ze irutzen zaizu? Ez dakit, ba. Zeren mende dago hori? Zu izatea benetan esaten duzuna.
Zure aizpa gazte hiltzen, 9 urte zituen. Beste norbait zelakoan hiltzuten, etzekiten nor ari ziren hiltzen. Zu izan zintezken ere bai. Puntu bat gainditu eta gero eriotza ez da bizitza galtzea besterik gabe. Ez da kuestio pertsonal bat ere bai. Guk hartzen gaituzte osotasun gisa eta horrek bihurtzen gaitu helburu eta xede. Ezin duzu zure aizparen eriotzaz pentsatu hain termino abstraktotan. Haren atzetik jarraitzen dut, baina aizpa beti urrats bat aurrerago dago. Batzuetan bera atzetik noa eta nire atzetik noa ere aldi berean. Biak hilda bazeundete bezala. Ez dakit horrek zentzurik gote duen. Leku hau beti izan da distopia bat. Oso gaizki funtzionatzen duena, apokalipsian sartzen dena, mikrokosmo azeleratu bat. Guztia desagertzen da pixkanaka. Apokalipsea ez da inoiz gertakarik kataklismiko bakarra, baizik eta zure gainean erortzen da zerbait da. Gogoratzen naizenetik beti izan da desagertze garaia. Negarra bai materiala eta bai estetikoa da. Usaiak, soinuak, ikusten duguna, mugimenduaren zentzua. Dena desagertu da, baina ondoren goiek lurra erreklamatzen zuen lurra bestira inoiz existituko. Existituko dira mitoak, gertakariak, ez ditu bakarrik gertakariak sortzen, gainera identifikazioa ere sortzen du. Baina errebindikazioak, ondorengo zuzenek egindakoek, aldarrikapen horiek, ondorengo hoienak ez lirateke zilegiagoak izango, sekula ez da zilegitasun auzia izan. Gure gobernariek eliminatu egin gaituzte aspalditik beren ekuaziotik, eta ni zifra berriak eransten ditut, bere matematikekin jok lasten ari naiz. Baina herri fikziozko hori sortzean ez ari zara zureak ere ezabatzen. Guztiz kontrakoa da. Haiek gu gara eta gu haiek gara. Hau da, fikzio bat etorri zaigu gainera. Gure gobernariek ez dute bere egia ezten ezer ikusi nahi. Beraiek bakarrik ikusten gaituzte errebelatzen garenean, bake garaian existitzeari uzten diogu, baina ez diote uzten zure aizpe ikusteari. Ez, berarengan mundu guztia ikusten zuten.
zergatik egin zenuen arkeologia zure guda burruka? Ni frontean nengoen dagoeneko. Gure agintariek nazio bat eraiki zuten arkeologiaren gainean. Baina mila kontua ez da historia. Epistemeologia bada, erreminta bada lanabes bat, irudimen nazional bati forma emateko. Proiektatzea estatu bat iraganean, horrek babestu egiten du eskubideen historikoaren ideia. Oso inteligentea da, bai, baina zientifikoki kuestionatu daiteke, baina zuzentasun zientifikoak ez du garrantzirik, ni ulertu besterik ez dut egin nahi. Bere modu perbertituenean, arkeologiak galvanizatu egiten du sentimentu publikoa, berretxe egiten du iraganeko mitoak eta definitu egiten ditu eskrutinioaren aurka. Orain, jolas horren parte gara ere bai. Zergatik portzelana? Maiteriak lotu egiten da gure iraganaren ideiarekin. Zibilizazio guztiek erabili izan dute maitresneria. Portzelana da jende horren marka nagusia. Zibilizazio bakoitzak bere eskeletoak ditu, baina oraingoz ez dugu inor lurperatu. Nola manipulatu zenuten portzelanaren aroa? Ez da aur jolasa, baina ez da alkimia ere. Objektu lurperatu batek ura xurgatzen du eta radiazioa oso abiadura konstantean. Zeramikaren datazioak kopurua besterik ez ditu neurtzen. Saturatzen dugunean portzelana dosi altuekin, mendeak erantzen dizkiogu adinari, eta karbonoaren datazioa. Gure metoda ez da orain difidagarria, baina beste test batzuk egingo ditugu, hilotzak eskuragarri doden neurrien eta azkenean, sekabonatu egingo ditugu denboran zehar. Behar badako gorra da, voluntariok arkitzea horretarako. Ba, etorren nahi baduzu. Ze eginkizun du zure aizpak honetan guztian? Ez da behar bada jarduera radikalena ez baita trauman oinarritzen? Eta inoiz harrapatzen duzu? Bai, eta berak ikusten hau. Baina orduan konturatzen zara ez dela iazkoa. Egiazkoa sentitzen da bakarrik momentu jakin batean. Ze gertatzen da?
Orduan konturatzen naiz, ez nagoela ezagutzen. Ezin du komunikatu etorkizunarekin. Ez, ezin du. Zure bizitza eskaintzen ari zara iraganarekin komunikatzeko eta etorkizunarekin, baina hori ezinezkoa da. Ez dut, espero, haiek erantzutea, oraindik ez. Noiz espero duzu aterako dutela portzelana lurretik? Ba, norbaitek aurkitzen duenean, segurenez hemendik 100 urtera. Beraz, bakarrik etorkizunean ulertuko du jendeak zibilizazio honek portzelana onenetik jaten zuela. Bai, orduan bakarrik. Oso une dira bakarrik berehalakoak edo instantaneoak. Itzik idazu zure ametsaz. Batzuetan, portzelanarekin ametsa egiten dut zerutik erortzen da, euri zeramiko baten antzera. Hasieran pieza solte batzuk besterik ez dira, pixkanaka erortzen direnak, udazkeneko ostoen antzera. Ni hortxe nago, isilik gozatzen. Baina orduan volumena igo egiten da eta portzelanazko montzona bihurtzen da. Bibliako izurrite baten antzera. Raisa Sansurren oroimenez.
oso irudi harrigarriak dira, bitxiak dira. Kolonialismo britaniarrari buruzkoak eta lur suntxitu horiek. Oroimenak hartzen diguteko gora, tradizioa. Eta aldi berean, film honetan, hitz egin diguzu ere bai emakume horrek duen rolaz, emakume horrek duen eginkizunaz, emakume hori erabat bakarrik dago. Zein da, zein izan ziren, motivazio nagusia, adibidez, bueno, Palestinekin zenuen harremana, zure motivazioa film hau egiteko. Eta hitz egin pixka bat, zure harreman pertsonala, bueno, nik motivazio asko izan dituen hau egiteko. Artearekin zer gertatzen da. Askotan gauza batzu ez zerela kontziente ere, baina atera egiten direla artearen bitartez. Batzuetan agertzen da eszena bat, ez duzu oso ondo ulertzen zergatik agertzen den, eta gero bai ulertzen duzu. Esate baterako, poesian, hizkuntza edo hizkerak gogora ekartzen ditu irudiak. Eta artearekin gauza berbera gertatzen da. Gure subkontzientean buzeatu egiten dugu. Hau da, geruza asko daude film honetan. Behar bada nik bakarrik aipatu dezaket, nik benetan kontziente izan naizen horretaz, baina batzuetan oso interesgarri iruditzen zait, aurkitzen ditu dela ñabardura berriak, nik sekula ikusi gabeak. Nik neuk ikusi ez dituenak, baina berriz ere, identitate bat duzunean, eta trauma bat sufritu duzunean konturatzen zara asoziazio asko egin ditezkela gauza asko lotzen dizkiozula identitate horri eta askotan ez zarela ezin duzula askatu zure berelako esperientziatik ezin duzula askatu horregatik niretzat garrantzitsua zen anakronismo bat ikustea filman. Hau da, denborak zentzua du bakarrik interpretatzen duzunean, iraganean eta etorkizunan astuz. Ze ulertzeko Palestinan gertatzen dena lehenbizi iragana ulertu behar da. Eta askotan horregatik erabili ditut artxiboko argazkiak. Zenbat eta gehiago bizitetu artxiboak orduan eta gehiago konturatzen nintzen nire interpretazioa egiten ari nintzela irudi horietan. Hau da, artxibotera joaten garenean, irudi artxibotera gure interpretazioa egiten dugu. Beraz, zein da gure interbentzioa? Naiz eta pentsatu, guk ikusten ari garera gauzak, efektu bat sortu gabe ez da horrela. Ze guk beti esan nahi bat erazten diogu irudiei. Eta horrela, ulertzen dugu historia. Hau da, nola ulertu behar da historia? Eta gaina interesgarria irutzen zait, zientzia fikzioarekin batera, baita ere, Palestina gogora ekartzea. Zientzia fikzio hutsa baita. Hau da, Palestinako trauma oso lotuta dago ideia jakin bati. Gure herria galdu izan horri. Kendu egin digute gure herria. Eta, mune honetan, momentu tragiko batean bizi gara. Hau da, kendu egin digute gure herria. Hondamendiaren ondoren Israelgo estatua sortu zenean eta beti ari gara ulertu nahian ideia hori zer esan nahi du etxe izenak home zer esan nahi du ze pentsatzen dut okupazioa jadanik ez dela existitzen orduan zer da etxea etxea ezin da inoiz izan lehen zen bezalakoa gertatu den guztiaren ondoren hau da ez da ukitu gabe dagoen etxea. Eta etorkizuna iristen denean, eta iruditan ikusten dugu, zer proiektatuko dugu Palestina gisa etorkizunean. Beraz, hau gertatzen da zientzia fikzioarekin. Hau da ni, alegindu naiz, Nation State-en erakutsi nahi izan dut Palestina futuristena, klitxetik ateratzen zena. Eta erabili dut konstrukto bat, modernitatearen konstrukto bat erabili dut eta proiektzio etorkizuneko bat egiten ari egin du naiz eta uste dut formalki ondo funtzionatu duela. Uste dut importanteena filman dela ze harreman dagoen bere
aizparen eta errebeldearen artean. Oso haurzelarik hiltzen eta ikur bat eta metafora bat bihurtzen da. Hau da, nola alegintzen garen, etorkizuna negoziatzen, jadanik galdutugun zerbaitekin. Eta horrek gogorak hartzen dit. Irudi bat. 1984ko irudia orguela etorkizuna hitz egiten du, baina galdu egiten da ezagielako nola idatzi etorkizunari begira. Eta esaten du, etorkizunak ez badit entzun nahi, baina etorkizuna desberdina baldin bada, orduan ulertuko du zer ari naizen esaten. Eta hemen filman ere hori da ikusten duguna. Hau da, aizpak ez du ulertzen heroinak esaten diona. Beraz, hor gai asko daude, geruza asko daude film honetan. Eta orain, aukera eman nahi nioke publikoari, galderari baldin badauka. Markatu mikrofonoa, berda. Nola ikusten duzu zure herriko etorkizuna? Itzuliko zarete inoiz zuen herri aldretara? Etxeropen egote duzuen inoiz bueltatzeko? Edo galdu duzuen etxeropen oro? Nik uste dut. Bueno, behar bat erantzun desberdinak emango ditugu, ze biok herrialde desberdinetatik gatoz eta egora desberdinetan. Berak ez dauka herri bat, eta nik bai badut herri hori. Ez dakit ze puntutaraino, naizen herri horretakoa, ez dakit, niretzat hori ere interesatzen. Baina ikuspegi bat ematen badio nire biografiari konturatzen naiz, jadanik ez naizela herri horretakoa. Esatzen dut bezala, erdi bidean bizi naiz bi herrien artean. Hau da, ez dut uste, niri interesatzen zaidanik Iranera itzultzea. Baina, esperantza badut egoerarekin, hobetuko dela uste dut. Bueno, batzutan, itxaropena dut, beste batzutan ez hainbeste. Baina, hori egoera politikoari mende dago. Begiratzen badiogu munduari gaur egun, ikusiko dugu egoera ikaragarria dela gaur egun. Ez bakarrik han nire herrian, baizik eta partoki askotan gaur egun mundu mailako krisi batean bizi gara. Eta uste dut, bai, bueno, nik esperantza badut. Ez naiz oso optimista, baina oraindik ere itxaropena badut. Ze uste dut, badagoela munduko beste parte bat nahi dutenak mundu hobea sortu. Eta horregatik esperantza dut, noski. Eta ni gainera jarrera horren parte izan nahi dut. Baina ez dakit. Egia esan, kosta egiten da optimista izatea gaur egun. Nik ezin dut Palestinara itzuli, ezin dut saiatu naiz, han bizitzen, denbora pasatzen, eta bai, noski, han oso zerbait atsegina dago niretzat. Eguraldi ona, janari ona, gustatzen zait gainera jendearen arteko hurbiltasuna eta ikustean jende horrek energia bat partekatzen dutela, ze kausa bat partekatzen dute. Eta horrek elkartu egiten ditu bere borrokan, baina Palestinara itzuten ezenean Belenen bakarrik egon naiteke.
eta bidaiatu hirien artean oso zaila da Palestinan, hiri batean eta bestean hiltzea. Beraz uste dut produktiboagoa izarteko hobe dela, baliabide egokiagoak ditu dela Palestinatik kanpo. Palestinan internetik ere ez dago, arrazoi eskorengatik oso gazki funtzionatzen du, okupazioari lotuta dauden arrazoiengatik. Beraz, uste dut, Palestina desabantailago erabatean egongo nintzela, ze ezingo nintzen oso erabilgarria izan, erabilgarria gonez kanpoan. Eta noski, gainera, beldurrez bizi bazara Palestinan, beti daude checkpointak, beti daude kontrol puntuak Israeldarrekin, bere riflekin apuntatzen zaituzte, beldurrean eta paranoian bizi zaran. Beraz, ea esperantzari dudan, bueno, Trumpeko gobernuarekin uste dut gauzak okerrera joango direla. Ze duela gutxi, Netanyahuk esan du, estatu ba nahi duzu, bi estatu, ba bueno, zu nahi duzuna Netanyahu. Eta hori ez da presidente baten izkera, hori da presidente bat ez dakiena, nola hitz egin, edo ez duen ulertzen zer dagoen jokoan. Beraz, gobernu bat ordezkatzen du, saiatu dena, bi estatuen soluzioa bilatu nahian, eta besterik gabe iritsi da Trump, eta prentsa aurreko batean hori esan zion ditan jajurekin. Beraz, horrek ez dit esperantzarik izaten uzten. Arratsaldeon. Emakumearen egoera Palestinan, emakumearen egoera antzekoa da beste herrialde islamiko batzuekin konparatuz. Berdintasun gehiago dago, ez dago berdintasunik. Hau da, gertakari erlijiosoak garrantzitsuetan jarraitzen du. Hau da, gizartearen eragina du, edo esan daiteke beste maila batean dagoela. Lehenik eta behin, guk ez dugu gobernu bat legeak egiten dituena esate baterako. Eta esango duena, bueno, emakumeak erreprimituko ditugu, ez dugu herririk. Beraz, niretzat zaila da gure egoera konparatzea beste herrialde batzuekin, beste herrialde islamiko batzuekin. Palestina gainera uste dut herri kosmopolita dela, eskualdeko kosmopolitena. Eta eskualde bada non hiru erlijio bizi diren, islama, kristautasuna eta juduak, hirurak sortu ziren handik. Ni nator familia kristau batetik, baina gainera badaude judu palestinarrak, beraz ez da erlijio kontua ez. Hemen kontua ez da erlijioa, baina komunitate musulmana handia dago ere Palestinan. Lehen, kolapso handia etorri aurretik, intifadaren aurretik, nik sekula ez nuen inor ikusi komunitate musulmanetik zen jihada jantzi bartzela derrigorrez. Nik uste dut maila guztietako fanatismoa eta eskualde guztietan eta Palestina beti sakondu egin direla, nastu egin delako resistentzia politikoarekin. Egoera txarrera doa, jendeak erabiltzen duelako erlijioa identitate modu gisa, eta hori etzen leno horrela. Beraz, uste dut, esaten dugunean erresistentzia mugimenduak 70ren hamarkadan Palestinan sekularrak zirela eta komunistak zirela, orain horren ordez Hamas dago eta erresistentzia musulmana. Eta hori zoritxar handia da, baina nik uste dut Palestina ez dela leku bat non emakumeak zapalduta dauden. Fanatismoa zit egiten badugu, baina hori edozein erlijiotan, ze mundu denbora guztian
fanatismoa zitzen egiten dugunen islamaz, pentsatzen dugu, baina ni kristaua naizen aldetik, azpimarratu nahi nuke, bestalde, esate baterako, judu ortodoxoak ere fanatikoak dira, eta bere emakumeek ere ez dituzte eskubideak, judu ortodoxoen emakumeak oso gaizki tratatzen dituzte. Beraz, niretzat, denbora guztien, islamean oinarritzea izango balitz erlegio munstro bat, ba, oso zaila da. Ni kristau talde batetik nator eta ni arabiar taldekoa naiz. Beraz, nik ez dut inor seinalatu nahi edo inor salatu nahi. Ez dut erlegiorik salatu nahi zehazki. Baina, erlegioa ez da arazoa. Arazoa da, erlegioa erabiltzea mezu politiko gisa. Eta zoritxarrez, hori da ikusten duguna sarritan herrialde askotan abusuak egon direnean. Eta erresistentzia mugimenduak egon direnean sortu direnak, beraz hor dana nahazten da, eta bai noski, orduan emakumeak zapalduta daude. Fanatismo religiosoak beti bizitza politikoa baldintzatzen dute, bai Israelen, bai Palestinan. Baina, oroar, Palestinako gizartean emakumea bizi da berdintasunakin, ez dira berdintasunen bizi, termino sozial juridikoetan. Bueno, ezin dut maila legalean hitz egin, ez dugulako herririk. Ez dago lege bat emakumeak zanpatzen duenik, esate baterako. Ez dago legerik. Nik uste dut, beste edozein gizarretan bezala, emakumeak zapalduagoak goten direla gizona baino. Esate baterako iparraldean, Eskandinavian nik uste dut emakumeak askoz ere liberatuagoak daudela, Europan baino, dena da erlatiboa. Eta zapalduagoak egongo dira, adibidez, arabiar munduan. Nik uste dut opresioa hitz egiten dugunean eta opresioa aipatzen dugunean legearen bitartez orduan bai hor dago arazoa. Baina berriro zer esango dut, Palestina ez da herrialde bat eta desberdina da, baina egia da herrialde tradizional bat garela eta beti gizonek agindu dutela. Baina emakumeek agintzen zuten etxean hori bai, beraz hori ere egoera asko eskizofrenikoa da. Emakume palestinar asko daude, palestinaren ordezkariak izan direnak mundu politikoan. Beraz, bai egia da, gizartean gizonek agintzen dutela, baina emakumeek nahiko badute egin dezakete nahi duten guztia. Hau da, ezin dituzu emakumeak, ez dago zapalkuntza bat emakumeak kartzelera ematen dituena. Nik jakin nahi nuen arkeologia ideia horrekin kuestionatu nahi duzu hori izan ditekela oinarri bat nazio baten erribindikazioa egiteko. Ez dakit nire buruan doa zatu dudan. Batzutan, gure gertakaiak oinarritzen ditugu gauza batzutan ez gu hemen bizi gara, ez dakit noiz denik, eta frogatu egiten dugu. Gauzak ateratzen antzinarotik. Hau da, hori askotan kuestionatzearen parte dela. Hau da, nazio baten defentsa egiteko. Hori planteatzen duzu ideia gisa. Bai, guztietan. Nazio baten eta identitate baten adierazpena bestea bere lurretik botatzeko. Hori da ikusten dena filman bai. Nik uste dut arkeologia oso interesgarria dela. Ni noski notizietan esate baterako Israelgo egunkarietan niñez ez da esaten arkitu da objektu bat eta erakusten duena juduak
lur honetakoak direnik, arkeologia erabiltzea, edo arkeologia instrumentalizatzea, edo tresna politiko gisa laguntzen digu arkeologiaren natura akademikoa berresten. Ez erreminta epistemologiko gisa, baizik eta xede politiko gisa. Horregatik arkeologiak eginkizun funtsezkoa du filman. Eta erabili egiten da ilustratzeko lider errebelde horrek zerbait frogatu nahi duela eta gero gaina arkeologia manipulatu dezakela. Karbono datazioak erabili ditzake esate baterako porzeranazko plateroien datazioa aldatzeko. Nik film hau aurkeztu nuen arkeologia sail batean Londresen eta arkeologotako batek esan zian, bueno, hori egin daiteke gaur egun, aldatu daitezke objektuen datak, hori egin daiteke gaur egun. Eta gogoratzen baduzue hitz egiten dugunaz Turingo maindire santuaz beti ematen du hori izan zela. Maindire horretan estali zutela Jesus gurutzetik jaistean, baina nik uste dut ere aurkitu dela ondoren, egia esan, maindire hori datazioak egin ondoren konturatu zidan erdi erotik zetorrela, beraz oso interesgarria egiten zait ikustea nola manipulatzen dugun historia kontatzeko. Niri harritu nindun, ikaragarri joan den urtean esan zen duenean, lurra, zure familiaren lurra, desjabetua izan zela, gobernu israeldarraren partetik. Eta une horretan, pentsatu nuen, batez ere gatazka bat zela juduen eta musulmanen artean, baina zu kristau bat zara. Eta orain ikusten dut, gatazka dela lurraldearen gainean, lurraldeagatik eta ez erlijioen artean, ze iritzi duzu horri buruz? Ze zure familiari lurra kendu zizkieten, ez da? Bai, nire familia kristaua da, baina ni zapaldu naute besteak bezala. Israelei bosta jola zaie ze erlijiotako azaren, zu zaude lurralde batean, beraiek konkistatu nahi dutena, eta esaten dute favorez dena kanpora. Eta gainera judu palestino asko egon dira, Palestinan bizi izan direnak, Palestinaren 1/6 juduak ziren lehen. Beraz, judu hauetako asko alde egin zuten Palestinatik Israel sortu zirenean, beldur zirelako egoerak nora joko zuen. Judu Europari identitatea oso interesgarria da. Ze banandu nahi dute gainera Europatik. Ekialdean daude, baina nahi dute europarrak direla esan. Beraz, oso identitate arraroa dute eta tramo bat dute. Beraz, Israelentzat arabiarra den oro etsaia da. Erlijioa kontutan hartu gabe. Beraz, gatazka ez da bakarrik erlijioen artean. Hau da. Bueno, zer da? Proiektu, bueno, gatazka kolonial bat da azken batean. Hasi zen proiektu sekular gisa, juduek, bai, noski, historia oso nekagarria, oso gogorra izan zuten Alemanian, eta nik oso ondo ulertzen dut juduek behar izatea beren autodeterminazioa, beren herria, baina nazio hori, non kokatu bartzen hori oso polemikoa da, eta Argentinan jartzea pentsatu zuten une jakin batean, beraz, eta azkenean hor bukatu zuten Israelen. Esan zutelako hortik datoz jatorrian, baina Europako juduak ere bai oso lotuta zeuden lur horretara, baina nik uste dut hau nahiko eztabaidagarria dela eta hau dena konplikatua dela, bai, ulertzen dut. Bueno, eskerrik asko Parastu, eskerrik asko Larisa gurekin egoteagatik, zuen bizitza kontatzeagatik, zuen artea, zuen resistentzia, zuen oroitzapenak. Eskerrik asko zuek hemen egoteagatik eta